Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, ahopean esan solasaldia izango da. Jon Gerediagak eta Inigo Martinezek proposamena egingo digute denboren eta gaurkotasunaren zalapartatik ihes egiteko. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación Ahopean esan en voz baja, en la que Jon Gerediaga e Íñigo Martínez nos proponen escaparnos del ruido de los tiempos y de la actualidad. Welcome to Gutun Zuria Bilbao, International Literature Festival. Now we present the conversation Ahopean esan, in a low voice, where Jon Gerediaga and Íñigo Martínez invite us to escape from the noise of the times and the present. Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri guztioi gaurko Jon eta bion arteko solasalditzonetara hurbiltzeagatik. Ahopean hitz egingo dugula aipatzen da izenburuan eta bueno, beraz maiuskulari gabe, hitza handirik gabe, pretentzio handirik gabe arituko gara bion artean elkarri entzuten, hainbat gaien inguruan, poesia dela, edo filosofia dela, edo egungo bizimodua dela. Bueno, entzuten dugu sarritan oso abiadura frenetikoan bizi garela, ez? Eta aginduz eta ez dakit, bete beharrez beteriko bizimoduan. Eta bueno, zentzu horretan, gure asmoa da gaur hitz motelagoak eta geldoagoak erabiltzea, ea horrelako zehoz ere lortzen dugun. Eta, bueno, grabazioak aurkeztu gaitu da, baina nirekin Jon Gerediaga, lagun mina, batez ere lagun mina, baita ere poeta, filosofia ikaslea, antropologian doktorea, eta, bueno, ahopean arituko garelakoan aldi berean entzuten da, gaur egun oso mundu zaratatsuan bizi garela, izan zarata digitala, komunikazio gehiegi dagoela, edo izan dezibelio asko daudela. Irakurri nuen aurrekoan munduaren volumena hirukoiztu egin dela azkenengo 30 urteetan, eta orduan, bueno, zure poeta izatearen ildo hortatik abiatu nahiko nuke Jon, eta planteatu hori, ez? Ea gaur egungo bizimodu zaratatsu honek bereziki zaila egiten duen poesia idaztea eta poesia irakurtzea. Arratsaldeon danori. A ber, nik esango nuke lehenik eta behin, zarata beti dela oztopo bat, hitz poetikorako eta gauza askotarako be bai, ez? Hitz poetikoak behar duela beste halako isilune bat behintzat. Baina beste alde batetik ikusten dut zarataren eta hitz poetikoaren arteko harreman hori ez dela alde bakarrekoa, badokala ez dakit ote den apura kontraesanak elikatzeko edo nire kontraesanak elikatzeko, baina pentsatzen dut, lehenik eta pentsatzen dut betidanik egon dela zarataren bat. Egia da gaur eguneko garaiak bereziki zaratatxoa direla eta munduan gertatzen ari diren bahiketa, bortxaketa, tiroketa eta geopolitika guztien berri izatea momentu oro, une oro, bihurtzen ari dela jasangaitza, ez? Baina egia esan, pentsatzen dut herri guztietan eta garai guztietan egon dela gainditu beharreko zarata bat. Zurrunbiloren batetik atera behar bat. Komunikatzeko, hitz poetikoa sortzeko edo beste edozein giza komunikazio ahaltsu bideratzeko, esan nahi dut. Gogoratu dut egin batzegoela Txinan margolari bat Zitao deitzen zen, 17. mendean Txinako landa eremuan. 17. mendeko Txina landa eremuan nahiko isila esango zen. Eta honek esaten zuen, margolari batek nahi duenean zeo zer sortu, egin behar duen lehenengo gauza da, begietatik kendu mendeak dakarren hautsa. Mendeak dakarren hautsa apur bat begietatik kendu zeo zer margostu baino lehen edo zeo zer esan baino lehen. Esan nahi dut, beti dago gainditu beharreko zurrunbilo bat, eta uste dut garai guztietan egon dela, halako zeo zer. Hori alde batetik, eta gero bestetik pentsatzen dut, hau esate igual,
delikatuagoa da, baina pentsatzen dut neurri batean edo bestean oztopoaren edo limitearen edo muga baten kontzeptuak batzutan hitz poetikoari laguntzen diola. Adornok esan zuen esaldi ospetsu hori, ez? Auschwitz eta gero ezin da poesiarik idatzi. Eta hala ere, Auschwitz bezalako kontestuetan idatzi izan da, eta halako testigantza batzuk heldu zaizkigu, ez? Orduan, testu inguru horietan lortzen duenak hala ere, Rilkek esaten zuen bezala, itzalen artean ere lortzen duenak lira altxatzea, pentsatzen dut hor kontestu horietan hitz poetikoak hartzen duela halako distira berezi bat. Balenteria handia dela eta ondoren datozen guztientzako halako edertasunaren arrasto bat zabaltzea munduan, halako testu inguru latz batean, iruditzen zait hori dela balenteria handi bat, ez? Eta halako gauza gertatu izan dira historian zehar, ez? Edozelan ere, hitz poetikoaren eta zarataren arteko harremana ez da alde bakarrekoa eta baditu hola ñabardura batzu, baina printzipioz holan planteatuko nuke, eta ez dakit, zuk adibidez, zu ino filosofoa zara, eta gainera filosofia irakasle bai, ez da gauza bera, eta biak egiten oso ondo, baina igual jendeak ez daki, baina urte asko eman dituzu formakuntzan psikoanaliziaren esparruan, eta hori niretzako terra inkognita da, eta jakin nahi dut apur bat, edo zuk azaltzea apur bat, ze leku daukan hitzak hor psikoanalizian, edo ze harreman dagoen hitzaren eta psikoanaliziaren artean. Neri, arreta egiten dian lehenengo gauza psikoanalizia planteatzen duela hizkuntza zerbait xenopatiko bezala, ez? Kanpotik datorkigun zehoz ere, zerbait arrotza. Danok izan gara atzerritarrak gure amaren hizkuntza izan da ere, ez? Ez genuen tutik ere ulertzen, eta, bueno, momentu batean jasotzen dugu bestearen hizkuntza, ez? Orduan, gure hitza, gertatzen zaiguna esateko ere, gure hitza bilatzeko bestearen hizkuntzaren bidez egin behar dugu, holako paradoja planteatzen digu psikoanaliziak, baina gero egia da, badagoela ere jasotako hitz horiek, gorputza ikutzen dutela, ez? Orduan, interesatzen zaite, psikoanaliziak planteatzen duen hitzaren eta gorputzaren arteko lotura hori, ez? Ze, bueno, badira hitz batzuk lasaigarriak, hitz beldurgarriak, erotizatzen gaituzten hitzak, eta aurrekoan nire alabari entzuten nion, lehen hezkuntzako 6. mailan dago, eta patioan jolas orduan zegoela, lagun artean hitz egiten ari zirela, lagun batek ospa egin zuela elkarrizketatik, ez? Eta gero berarekin hitz egin da galdetu ziola, eta esan zion, eske mingarri egia zen niretzako elkarrizketa hori, ez? Eta esaten zidan, nik uste, zentzu pizka psikoanalitiko zuzenean alaba, joa, eta ez noa hitz egitera lagun honekin gai honi buruz, ez? Berak ez bau ateratzen gaia. Orduan, pentsatzen dut, badirela hitz batzuk sendagarria direnak, beste hitz batzuk erotzen gaituztenak, interesantea norbera topatzea hor bere, asmatzea bere hitz horiek, ez? Eta, baina kontua da, igual, psikoanalizian ikuspegitik, hitzek gorputza ikutzen dutela eta gorputza aukatela, materia direla, ez? Gustatzen zait, Jacques Lacanek zelan planteatzen duen hitz jolas bat, bera dio, materialista dela, ez? Mot da frantsesez hitza, eta orduan materialismo hori, eta hor agian badago harreman bat poesiaren eta psikoanaliziaren artean, ze poesian ere hitzek materia daukate, ez dira informazio hutsa, ez dira datu hutsa, harago doaz. Baina, psikoanalizi batean uste dut aztertzen dela bizitzan zehar markatu gaituzten hitzak, ez? Askotan inkonstienteki antzestu egiten ditugu, hitz horiek gure bizitza gidatzen dute, gu jakin gabe ere, eta, Daniel Penak idazlea planteatzen du eskolako gaitza liburuan, berarentzat adibidez, berari buruz entzundako hitz guzti horien artean, alperra hitzak zelako pisu hartu zuen. Eta zelan egon zen hori antzesten urteetan zehar, ez? Hitz horren garrantzia, zelan markatu zuen hitzak. Eta orduan, agian hortik analizatzen badu gure burua, hitz batzutatik aska gaitezke, beste batzuk euskarri dira guretzako. Eta, horretaz hitz egiten da uste dute psikoanalizi batean, jakinda ere, azken hitzik ez dagoela. Ez gaela sekura helduko gure beste modu batera esango genuke, bagabiz esan ezinaren inguruan ere bueltaka, eta uste dut esan ezinaren zuloa ere gurekin daramagula. Orduan agian bizitza dela esan ezina eta esateko gogoaren arteko jolas hori,
Oso polita hori. Eta bueno, horren ari ere Jon galdetuko nizuke, ze askotan harremantzen da ere poesia esan ezinarekin, eta ea ze lotura topatzen diozun hori, ze harreman topatzen duzun esan ezina eta poesiaren artean, ez? Bai, pentsatzen dut esateko modu polit badala, ez? Zehaztu behar denean hitz poetikoak zer nahi duen oso zaila egiten zait eta ez dakit esaten, zer nahi dute poetek, zer nahi du hitz poetikoak, zer esan nahi du. Eta benetan harrapa ezina den zerbait da, edo esan ezina den zerbait da, ez? Gadamerrek esaten zuen hitz poetikoak egiten duena da gauzen izena asmatu, gauzen izena egokia aurkitu. Izendatzen dakien hitz bat dela hitz poetikoa. Harremana dauka honek Holderlinen izen sakratuak falta dira, ez? Apur bat, gauza bakoitzaren, gauza material edo inmaterial, gauza guztien izen egokia aurkitzen duen hitza hitz poetikoa da. Ez dakit, esateko modu bada, baina berriro diot, planteatzen dugun edozein helburu hitz poetikoarentzako, beti da apur bat nahasgarria. Ez dakigu zehazki zer nahi duten poetek eta zer nahi duen hitz poetikoak edo zer harrapatu nahi duen edo zer atxiki nahi duen hitz poetikoak. Esan ezina den zerbait dagoelako horrez. Gustatzen zait horrela pentsatzea eta gustatzen zait esan duzun beste gauza batekin harremanetan, gustatzen zait ulertzea hitz poetikoa eginkizun praktikotik aske dagoen hitza bezala. Askotan egunero, ez dakit, interneten edo prentsan edo medioetan erabiltzen edo eguneroko bizitzan erabiltzen dugun lenguaia mota edo registroa izten da gehienetan hizkuntza informatibo bat, informazio bat igorri behar duena beste leku batera eta bar. Eta gehienetan helburu pragmatiko batekin eta bar. Hauts mezua jarri aldira biderbi, baina informazio hutsa dira. Adibidez, hori da. Batzutan bihurtzen dira zenbaki bai, ez? Edo emotikono, ez? Eta hitz poetikoa uste dut daukala pragmatismo horretatik askatzeko, esango dut, eskubidea. Esan nahi dut, defendatu aldira beste hitz poetiko batzuk, eta badago jendea beste hitz poetiko baten alde egingo duen. Esango duena, ez hitz poetikoak bultzatu behar du ekintzara eta bultzatu behar du edo diskurso ekonomiko de politiko baten oihartzuna izan behar du, ados, ez daukate zer kontra. Baina ez da nik gehien maite dudan hitz poetikoa. Nik gehien maite dudan hitz poetikoa da, justo hor, pragmatismo eta utilitarismo guztietatik ihes egiteko kapazitatea daukana. Apur bat bere burua eta bizitza eta izatea ospatzeko beste eginkizunik ez duena. Zitao, honek lehen aipatu dizudan margolariak esaten zuen, gizaki batek egin dezaken gauzarik garrantzitsuena mirestea da. Beneratzea esaten zuen, ez? Beneratzea, mirestea da. Halako hitz poetiko batek eginkizun bakar bezala hartzen duena izatea, bizitza bera mirestea edo goraipatzea edo Rilkeren alabantza infinitu hori, halako hitz bat printzipioz ematen duena alferrikakoa dela, baina aldi berean zentzua duena eta zentzu emailea dana, niretzako hori da, esango nuke, nire favorito. Hori da, bilatzen ari nahi zen hitz poetika hori da, eta gehien disfrutatzen dudan hitz poetika hori da. Egongo dira beste batzuk, eta bakoitzak zorionez apaletan egoten dira poeta asko, eta poesia mota asko, eta bakoitzak aurkituko momentu bakoitzan bat edo beste. Baina, printzipioz, pentsatzen dut hori dela gehien estimatzen dudan, ez dakit. Ez dakit zure ikuspegitik posible den alako zer filosofiaen ikuspegitik edo holan edo... Horrez, esan ezinaz... Bai, esan ezina, bai. Horra zigara, esan ezina dala zerbait, ez? Azken finean, bilatu aldiego hitz poetikoari eginkizunen bat edo beste, baina funtsean esan ezina dala eta ikus ezina zaiola zein den benetan helburu hori. Eta justo, eben liburu honetan, zuk oin dela hilabete bat argitaratu duzun liburuan, pantailen garaipenean, bigarren partean egiten duzu irudiaren hegemoniaren kontra hitzaren defentsa bat, eta baita ere ikusezinaren aldeko defentsa bat. Eta hori bereziki gustatu zait, eta ez dakit, nola ulertu behar dugu defentsa hori. Nik eskertu dut asko zure irakurketa liburuarena, baina egia da, hori Rimbaud aipatzen duela poeta bakarrik ikus dezakela ikusezina eta esan dezakela esan ezina, ez? Asko esatea da. Bueno, hortze, fita hori dago, baina
Egia da, ikusezinaren inguruan, liburuan planteatzen direla, bi katastrofe subjektibo daudela, ez? Badela, une oro egotea begira baten menpe, eta beste bada sekula begiratuak ez izatea. Eta tamalez gure garaiak biak txertatzen ditu. Ze une oro begiratzen gaituzte, baina makina bate begiratzen gaitu, ez? Bideokamerak izan, edo gure ordenagailotan dagoen webcam hori izan. Orduan, modu anonimo batean begiratzen gaitu, hori da gure gardentasunaren gizartea, ez? Datismoa, datu hutsa bagina, zifra bagina, eta beraz, ez gaitu gizaki moduan begiratzen gaitu, ez da begirada bat maitakorra edo singulartasunera eramaten gaituenak. Orduan pizka liburuaren galdera bat ere hori da, ea etengabe halako begirada mekaniko baten menpe, gure egungo pantailismoa aztertuz, baten menpe egoteak ze ondorio psikologiko dauzkan, edo politikoa dauzkan, eta pizkatxo bat ere, pentsatzea agian pantailei begiak iztean noizbenka subversiboa izan daitekela, baina ikusezinaren aldeko defentsa bat egiten da, zentzu ezberdinetan, ez? Eta, bueno, ez dakit, pedagogikoki pentsatzen nuen ikusezina ze garrantzitsua den umeentzako adibidez, eskutaketan jolastea, agertu eta desagertu, eta batzuetan horren bitartez galdera bat jolastu egiten dutela, ez? Ni bilatzeko adina maiten hauzu, gal nazakezu, zinportantea den batzutan, ez? Begiratik kanpoko eremuak sortzea, norberaren subjektibotasuna eraikitzeko. Psikologikoki ez gara gure buruarentzako gardenak, hor daude gure gauetako ametsak, enigmatikoak, ez dakigu zer esan nahi duten, eta hor ikusezin aden zehoz ere gordetzen dute, politikan hildotik ere hartzen dut, igual ez dut hortik tirako, baina baita ere aipatzen dute ikusezinaren aldeko aldarrikapen bat erotismotik. Zentzu batean ere, Byung-Chul Hanek planteatzen du gure gizartea dela oso gizarte pornografikoa, dena ikustera eman behar duela, exhibizionismoa eta voyeurismoa presente, eta erotismoa justo jolasten duela tarteko horrekin, ez? Hori da, badela, erakutsi eta ez erakutzearen arteko jolasa. Orduan batzutan begiak itxi behar diela fantasia pizteko, beloaren garrantzia bizitza erotikoan azimarratzen du. Eta, bueno, galdetzen dion nire buruari ere, ze punturaino, eta liburuen erotismoa nun dagoen, eta batzutan ze punturaino hitzak gardenegia direnean erotismoa galtzen duten, ez? Ulermen eta ez ulermenen arteko tarte horretan ezotea dauden. Eta, bueno, ja erosa eta maitasuna maira ekartzen dugula Jon, behin entzun zintudan, esan zenidala, aspaldi duela urte asko, poesia irakurtzeko jarrera egokia edo, egokia zela apur bat maite minuta egotea, ez? Ez dakit, norbaitekin, zerbaitekin, bizitzarekin, bueltatu nahi dizut esaldi hori, eta bere zer gehitu alko zenuken. Enaiz akorratzen, esan nuen. Pentsatzen dut, oraindik ere defendatuko nukela alako zeo zer, baina ulertuta esan nahi dut, maite dugunean zeo zer, edo maite dugunean pertsona bat, edo pertsona multzo bat, ematen du pertsona multzo horrek, edo gauza horrek, edo paisaia horrek, edo ahotso horrek, hartzen duela distira berezi bat, ez? Esan aldugu olako, egin aldugu topa eguzkiari, eta esan, ez, nik gizadi guztia maite dut. Agian bai, esan daiteke, baina 7.000 milioi pertsona izena bizenekin maitatzea, ezinezko bada, ez? Hori zaila da. Orduan, maite ditugun gauzak eta pertsonak eta paisaiak eta bar, horiek hartzen dute distira berezi bat, esan nahi da, intensidade berezi bat. Eta orduan, hor pentsatzen dut harrapatzen dudala, ulertu aldu dala esaldi apur bat horti doala, ez? Intensidade berezia duten gauzak, pertsonak, lekuak, bizipenak, horrek danak leku ona dira hitz poetikorako. Aproposa dira poesiarako, pentsatzen dut. Igual ez dira oso aproposa beste gauza batzuetarako. Osasun mentalerako, bikote harreman batzuk intensidade gehiegi dagoenean agian lertu egin aldira, ez dakit. Esan nahi dut, ez nabil maitasune romantikoa hitz egiten. Ari naiz, intensidade berezi bat hartzen duten gauzei buruz. Eta gauza horiek aproposa dira hitz poetikorako. Itzulpen poetiko bat egiteko horrena, ez? Bai, eta gero, poema bat idazten duzun momentuan, oharkabean agertzen direlako, papatean, idazteko momentu horretan, agertzen dira
orain dela astebete, 4 urte, 10 urte entzundako gauza batzuk, ikusitako gauza batzuk, izandako bizipen batzuk, jakin gabe ere intensidade berezi batekin grabatuta geratu direnak, ez? Orduan, pentsatzen dut hori hitz poetikoan agertzen direla, eta oso leku proposa iruditzen zaidala horretarako, ez? Eta, bueno, edozelan ere, pentsatzen dut, maitasunari buruz hitz egitea nahiko berezitsua dela, oraindik ere, esan nahi dut, lehen esan duzu gizarte zaratatsu batean bizi garela, eta hala da, gaur eguneko zarata batzutan jasangaitza dela, ez? Baina, oraindik pentsatzen dut hitz poetikoan, kabitzen dela, badagoela lekurik hitz poetiko, osea, maitasunaz hitz egiteko. Pentsatzen dut, oraindik posible dela hor, badagoela lekuren bat maitasunaz hitz egiteko, eta maitasunak ematen diola intensidade berezi bat hitz poetikoari, eta leku aproposa aurkitzen duela hor. Eta akordatzen naiz, beste leku batzuetan ere, agian gehiago zure esparruan, saiakera filosofikoan esparruan, eta holan, behin hola, ondela 15 urte holan klasea prestatzen, filosofiako klasea prestatzen, irakurri genuela elkarrekin, eta Ainhoa Subinasekin batera irakurri genuela Platonen banketea, oturuntza. Hori da, maitasunari buruz hitz egiten duen, segurazki saiakera filosofiko hori klasikoena, ez? Gaia maitasuna, eta agertzen dira 6 edo 7 diskurso maitasunari buruz. Eta orain dela gutxi ere esan zenidan irakurri duzula Janen La agonía de Eros. Hori, justo saiakera filosofikoaren esparrutik ze esan daiteke, oraindik posible da maitasunaz hitz egitea? Bueno, maitasunaz hitz egin daitekela bizitza osoan zehar, ez? Azkenean, esan dugu, azken hitzik ez dagoela, eta orduan jarrai genezake horretaz hitz egiten, eta atsegina da gainera uste dute horretaz hitz egitea, eta orduan, bueno, batetik hori ez dagoela azken hitzik. Bestetik egia da, hori irakurri genuela, baina baita ere gogoratzen dut, zelan gure klaserako ikasleekin lantzeko erabili genuen behin Miguel Hernández-en poema bat, horrelako ariketa poetiko, filosofiko bat lantzeko, eta bertan agertzen ziren 3 zauriak, ez? Egia da, Freudek psikoanalizian planteatzen duela gure inkonstientean daudela 2 hutsune nagusi, eta diela maitasuna eta heriotza. Eta horren errepresentaziorik ez dagoela. Eta horien inguruan bueltaka aritu gaitezkela bizitza guztian ez dagoelako esan bezala azken hitzik eta dena eta ezer esan daiteke ez. Baina orain Miguel Hernández-ekin poemarekin lotuz, esango nuke maitasuna, bizitza eta heriotza ere hor dagoela. Con 3 heridas vengo, la de la vida, la de la muerte. Hori da, viene con 3 heridas, la del amor, de la muerte, la de la vida. Con 3 heridas yo, tengo, la del amor, la vida. Eta con 3 heridas yo, la de la vida, de la muerte y la del amor. Bueno, simplea da, orain nahazten naiz. Baina zelan jolasten duen 3 zauri horiekin, eta, bueno, ederra izan zen, ez? Ariketa hori ikasleekin, eta baita ere, el banquete Dios notoruntza, ez? Hori da filosofian dagoen testu klasikoa, maitasunari buruz hitz egiteko, testu ederra da. Bai. Han, bueno, Antzinako Greziako ohitura hori ekartzen dute gogora, ez? Bazen jan ostean, solasaldian aritzea, eta normalean gonbidatzen zuenak, ez? Etxeko jabeak, jartzen zuen ardo pitxarra erdian, eta ardo pare bat hartuta gai bat aukeratzen zuen, eta gai horri buruz hizketaldi bat bota behar zuen mahaikide bakoitzak, ez? Eta guri heldu zaigu maitasunari buruzko gaia, ez? Otoruntza, bankete izenburupean, eta bertan esan duzu moduan hor daude, ez? Pausanias, eta Aristofanes, eta Sokrates bakoitzak bere hizketaldia botatzen. Oso kuriosoa da, guri maitasunaren mito platonikoa heldu zaigula, eta hala ere ez duela Platone kontatzen. Bai, dela pixkat karikatura bat, kontatzen duena Aristofanesek, eta Aristofanes da mahaikideen artean komediagilea. Eta orduan bera kontatzen du mito hori, Laranja erdiarena, nun izaki mitiko zeukaten biribilak ziren, eta orduan zeuskaten 2 buru, 4 hanka, 4 beso, oso arro zeuden, eta orduan Zeusek, jainkoek, arrokeri hori zigortzeko, bitan zatitu zituen, ez? Eta orduan, gu gaude gure beste zati erdi hori bilatzen betetasuna lortzeko, ez? Baina Aristofanesek kontatzen duen bidartean sotinka dago.
Eta Jacques Lacanek pentsatzen du, zergatik oso tinka kontatzen duenean. Komediante delako eta barrezkari da. Benetan maitasun idealaz barre egiten du. Eta hori heldu zaigu guri. Ez dakit, kuriosoa interpretazio hori, ez? Baina gero heltzen da Sokratesen txanda eta Sokratesek planteatzen du kontrakoa, ez? Maitasuna ez dela betetasuna, baizik eta dela gabezia, falta. Eta Jacques Lacanen definizioa maitasunarena oso aforistikoa da, berezia, baina bera dio maitatzea dela ez daukasuna ematea. Dakit oso ondo zelan ulertu. Baina gabeziarekin lotzen da, eta agian aipatu duzun Janen liburu hori, ez? Erosaren agonia. Bera dio, karo, gaurrengo gizartean planteatzen badugu individu bat osoa, betea, independientea, ezer falta ez aiona, agian ez da bereziki aproposa maitasunaz maitatzeko, edo, bueno, pixkat maitasunak eramaten gaituela hauskortasun puntu batera. Orduan, horrekin kontra jartzen du. Baina, bueno, gehituneko nuke azken gauza bat honekin, dela filosofia hitzak ere gordetzen duela bere barne maitasun hitza, bueno, etimologikoki esan nahi du jakituriarekiko maitasuna. Baina gustatzen zaite Levinasek zelan buelta ematen dion, eta dio, ez, alderantziz ulertu behar da. Ez da jakituriarekiko maitasuna, baizik eta maitatzeak ematen dizun jakituria. Zelan maitatzeak ematen dien pentsamendu filosofikoari edo filosofatzeari dizdira berezi bat gauzekiko. Intensidade berezi bat. Eta orduan, agian pixkatez, espiritualtasun berezi bat, ez dakit hitz potolo egia zote den. Bueno, ez dit bildurrik ematen. Baina, bueno, justo hitz hori hartu nahi nuen jon, espiritualtasuna, ze, bueno, zure doktorautza tesia gauzatu zenuen horren, bueno, Mapuchen espiritualtasunaren inguruan, eta, bueno, ea zure esperientzia horren berri zerbait kontatu aldidazun. Ebitu, hori izan zen, apur bat antropologia akademikoaren bide hori apur bat bazterren utzi neban aspaldi, baina akoratzen ez garai hartan antropologo hasi berrian nintzala eta joan nintzala Mapuchen artera, eta nire asmoa zala Mapuchen erlijioa edo antzeko zer deituko zen liburua edo monografia antropologiko bat idaztea. Eta apur bat haien mundu ikuskera erlijiosoa aztertzea, simbolo sakratua, ritualak, mitoak eta Eta heldu eta berehala aurkitu nuenan, eta elkarrizketa egin nion, hango poeta Mapuche bati, Elikuratxi Guailab deitzen dana, nahiko ezaguna da Amerikan batez ere, eta ari berehala esan zidan, jo, behitu Ion, zu antropologa zara eta basatu zona zure betaurreko sistematiko hiekin eta akademiko hiekin, eta guk Mapucheak ez daukago alako erlijio bat. Erlijio hitzak esan nahi du alako antolakuntza bat, eliza bat, dogma sare bat, askotan liburu sakraturen bat edo beste. Guk alako sistemarik ez daukagu hemen. Guk daukaguna da, zuek daukazuena, bizitzari aurre egiteko eta bizitzaren beldurrei eta zalantzei erantzuteko modu bat. Bakoitza berea, gizabanako bezala, bakoitza berea, eta gero Mapuche bezala, elkar banatzen ditugun simbolo batzuk ere bai. Baina nik horri ez nioke deituko sekula santra nioke deituko erlijio. Hori beste gauza da. Nahi badozu erabili adibidez espiritualtasun hitza, esan zidan berak, orduan erantzungo dituzue galderak. Horrek aldatu zidan, aldatu zuen titulua, azteko tesiaren titula aldatu zuen, ez? Eta bestetik konturatu nintzen, askoz ere hobeto gero esandakoagatik eta haren poemak irakurri nituelako ere bai, eta beste poeta Mapuche batzuen poemak ere bai, konturatu nintzen hitz poetikoak askoz ere hobeto ulertzen dituela garai horretan irakurtzen dituen artikulu etnografikoak edo teologikoak baino, ez? Garai hartako akademian irakurtzen dituen artikulu horiek eta zehazki Mapucheen inguruan. Egia tesi berezia dela zure, erdi akademiko, erdi poetikoa, ez? Bai, eta nik uste dut elikurak aldatu zidala ikuspegia hor. Hor deskubritu nuen, askoz ere ulergarriagoa zala, niretzako pentsalari liminal horien hizkuntza, ez? Turner antropologa esaten zuen, simbolo sakratuak ikertzeko kultura guztietan daudela liminal thinkers, mugaldeko pentsalariak edo lako zerbait. Eta lako Mapucheak, matxiak edo hango txaman modukoak eta hango zeuden olako pentsalari batzu Mapuchen inguruak, horiek ulergarri egiten zuten, printzipioz arrotza egiten zitzaidan zeo zer.
hango simbolo sakratuak, mitoak, hori guztiak printzipioz ematen du oso bestelako kultura dela. Baina hitz poetikoak azaltzen dizunean, azaldu zidanean, pentsatu nuen, bazegoela hor niretzako pertsona bezala baliogarria ziren gauza batzuk. Eta uste dut, hitz poetikoa proposa dela, baita ere, espiritualtasunaz hitz egiteko beldurrik gabe. Eta erlijio arautuetatik kanpo. Nik ez dakit filosofian edo psikoanalizian ere posible den espiritualtasuna bezalako gai haundi edo ieskor horrei buruz hitz egitea erlijio arautuetatik kanpo edo ez dakit nola ikusten duzun hori. Pilota pasatzen goa. Bai. Eta egia da espiritualtasuna hitzari kentzen badiogu pisu hori, erlijioaren pisua, baina zentzu peioratiboan, erlijioa boterearekin lotua edo jerarkia oso zorrotzarekin lotua edo hitzaren jatorri etimologikora baldin bagoaz, irekiera esan nahi du, zabalera esan nahi du. Osea, espiritu hitzak dauka espe aditza, bere erroan, eta hortik datore espatiun, adibidez, espazioa, edo arnaz egitea, respirare, edo esperare ere, itxaropena izatea. Orduan, hor pentsa genezake, hor espiritualtasunaren kontrako izango zela, zabalera edo irekira horren kontrako izango zela, bizitza itxiegi bat, Eta ze punturaino gure egungo bizimodua errendimenduari begira itxiegia ez ote den, helburu zehatzak eta horretara jo behar dugu, eta orduan alboetara begiratu gabe, muga horiek bete, eta orduan agian, ez dakit, gure krisiak, ansiedade krisia direnean, respirare krisiak esote diren, itxiegi gaudelako, ez dakit, igual interpretazioa ausartegia den edo egia den, baina, hor, kontra jarri ezakegu bizitza aktiboa, obita aktiboa, bizitza kontemplatiboari, horri buruz ere hitz egiten du Bihuntzul Janek bere azken liburuan, ez egitearen alabantza edo horrela deitua. Eta horrekoan ere, entzun nion, erakurren elkarrizketa batean, orain ez du goratzen bere izena, dramaturgo bat, Alemania baten izena, planteatzen zuen, esango nuen izena, baina igual esango dut sarto. Bueno, planteatzen zuen, gure egungo artea ere ez dela oso arte kontemplatiboa, baizik eta dela oso agresiboa, oso ekintzailea, Era dio, ezegatik, oihukatzen diate eszenatokitik, ematen du agobiatzeko borondatea dagoela, egungo artean, impacto emozional hori bilatzen dela, Eta, galdera horrekin egiten zuen bere hausnarketa, planteatuz ere, kontatzen du, egon zela kontzertu batean, musika klasiko kontzertua bazen ere, baina hain altu zegoen musika, ze irten zen, atera zen, eta sentitzen zuela dardara, baina organoa barrutik ere dardar, Eta orduan, ez dakit, ekin eta ekinez ari garen, eta ze punturaino galdu dugun kontemplaziorako tartea, egungo bizimoduan, nire Bilboko etxetik ere pikondo bat ikusten da, eta orain justu dago ostoak ematen, eta batzutan tarte hartzen duan ikusten behitu, Bai, eta zure poemetan joan ere asko dago uste dut, naturaren kontemplazioa, denbora ziklikoa, ez dakite hortik ere zehozer osilako zenukeen. Hori holanda, azken 15 edo 20 urtetan idatzi ditudan poema gehienak, guztiak ez esatearren, lehen gai bezala hartzen duten natura. Eta halako bulkada espontaneo bategatik, ez dakita guztiz ondo arrazoitzen zeratik egiten dudan hori, badakit ez dela auto estetiko bat, edo auto literario bat, nik hau idatzi da hemendik joan nahi dut, edo ez, da, holan garbi esan da eta simpleki esan da, naturari begira eta naturatik hurbil ondo sentitzen naizela. Eta orduan sentitzen dudala aldarte berezi bat batzuetan, eta orduan naturari begira sentitzen dudala tentsio batzuk askatu egiten dira, korapilo batzuk askatu egiten direla, eta agertzen zait aldarte egoki bat idazteko. Baina bai pentsatzen dut apur bat bi gauza honari buruz, alde batetik, naturari buruz hitz egiten dugunean, edo natura lehengai bezala erabiltzen dugunean, hitz poetikoa sortzeko, hitz poetiko horrek ez du egiten botanikako testu liburu bat. Hitz poetiko horrek egiten du
bai, naturari buruz hitz egin, baina gizakiari buruz ere bai. Hitz bat beti da gizaki baten simbolizatzeko ahalmenaren fruitua. Hitz bat beti sortzen du gizaki batek. Orduan, ezinezkoa da hitz batek ezer ez esatea gizakiari buruz. Horrelako hitzik ez da asmatu oraindik. Hitza beti esaten du zer gizakiari buruz. Eta orduan, nik sentitzen dudan naturari begira nagoenean da nolabait esatearren naturak batzutan begirada itzultzen didala. Eta segun nola islatzen dudanik edo nola hitzartzen dudanik paisaia bat horri gainean, ikusten dut poema horrek nitaz ere edo nire aldarteaz ere hitz egiten duela. Eta horrek egiten du bereziki erakargarri, eta horregatik esaten dut batek maistra handia dela. Hitz egiten duelako bere buruaz eta gutaz bebai, ez? Gizakiaz eta paisaiaz, naturaz eta gizakiaz. Eta hoiek biak, mutur hoiek biak bat egiten dute simboloz osatuta dagoen poemetan. Poema hitzez simboloz osatuta dago eta simbolaren eginkizuna hori da bi solte dauden bi mutur elkartzea, batzea. Eta gero, denbora ziklikoarena, bai. Bueno, horrek esan natura berrian, egun bat, izan daiteke urtaro bat, izan daiteke, ez dakit, horrelako errepikapenaren aldarria. Bai, hori da, bai, adibidez hori, ez esan ibili dela, 50 aldiz mendi berbera margosten, ez? Sakondu arte, beretan ulertu arte, oso polita da hori. Eta bai, pentsatzen dut, natura kontatzen diogula historiaren eta gure bizitzaren eta gure heriotzaren beste bertsio bat. Agian ez hain lineala eta ez hain, esan edo naturari begiratzen diogunean, ez dugu ikusten hain argi heriotzak behin betikoak eta erabatekoak direnik. Bai, gauzak hiltzen dira, animaliak hiltzen dira, hostoak eta bar, baina gero usteldu egiten da, humus bihurtzen da, eta humus horretatik loratzen da hurrengo urtaroan, eta edo bestela hurrengo urtean izango da, eta ematen du gehiago aldaketatik zerbait daukala eriotza, erabateko eriotzetik baino. Edo behintzat nik ipuin hori entzuten diot kontatzen behin da berriz naturari, eta pentsatzen dut hori, lehen aipatu dugun zauri hori sendatzeko, heriotzaren zauri hori sendatzeko, dala segurazki zauri zaharrena eta mingarriena, pentsatzen dut hor naturak ematen diogula bertsio bat, nolabait kontsolagarria dala. Min horren kontrago ukendua dala. Pentsatzen dut hortik etorriko dala, berez espontaneoa den joera bat. Ez dakit denboraren arira, bai, bueno, ni denboraz ez dakit. Justo, ez dakit denbora daukagun, pentsatzen dut baietz, baina denbora ziklikoa eta hitz poetikoa hitz egitea beti egiten zain nahasgarri, baina eske benetan denborari buruz hitz egitea zaila egiten zait. Ies egiten didan kontzeptu bada eta beti saiatzen naiz harrapatzen zeo zer eta saiatu naiz, baina kostatzen zaidan gauza bada. Ez dakit zure ikuspegitik, zure psikoanalizitik edo filosofiatik, ideia hori harrapatzeko gaizaren edo... Ia gai potentea dela, baina denboraren ikuspegi psikoanalitikoa gustatzen zait ametzen denboraz hitz egiten duenean, psikoanaliziak planteatzen duelako ametzetan, justo denbora eta espazioaren legeak apurtu egiten direla, ez? Badaudela denbora eta toki guztiak batera, eta gure gau batean agertu daitezkela nahastuta, ez? Bizi izandako momentu oro eta toki oro. Eta orduan bada horrelako sinkronia bat, eta ez dakit eternitatearekin lotzen ditu ametsak, eta hor dago zeo zer ez dakit, ez dakit ze zentzutan, baina erakartzen nagoena. Filosofiatik esan, gai bat tesiak egiteko gaia da, egia da, zita esanguratsua dagoela San Agustinena, zelan esaten zuen, denbora zer den galdetzen didatenean, ez daki zer den, eta ez baiate galdetzen badaki zer den, ez? Pixkate jolasten du horrekin, ez? Nola adierazi, ez? Eta hala ere, gustatzen zaite filosofiatik ere Senekaren planteamendua, ez? Estoizismotik, Vita Brevis liburuan, eta liburu labur horretan bebai kontra jartzen du, ez? Ekintzailetzaren bizitza, ez? Gero eta gehiago egin orduan eta denbora subjektiboa laburra egiten dela,
eta zelan bizitza kontemplatiboak denborak zabaltzen duen, horri buruz idazten du modu polit batean, eta hala ere esango nuke errepikapenari buruz hitz egin dugula, gaurko gure garaia bereziki errepikapena gaitzesten duela, ez duela gustoko, ez. Ez dago ondo ikusita, ez. Ez dago ondo ikusita. Kontua nobedadea, kontua berritasuna bilatzea, ez. Eta hala ere, gustatuko litzaidake errepikapenen aldeko aldarri txiki bat egitea, zuk egin duzu moduan poesiatik, pentsatuz ere, umei zelan gustatzen zaien askotan, ez, ipuin berdina entzutea, ez, errepikatuta. Guri ere maite dugun kanta hori berriro entzutea, edo bueltatzea maite ditugun adizkien gana, edo maite dugun jendearen gana bueltatzea, errepikatzea. Eta hala ere, beti dago horrez, errepikatzen dena, ez dela errepikatzen den momentuan guztiz berdina, ez? Hor dago bien arteko metamorfosi txiki bat. Beti dago, aldatzen dana. Uste dut, unkidura horren berri ematen duela Heraklito, esaten duenean eguzkia egunero berdina dela eta egunero desberdina. Ez dakit nola ulertu hori zentzu poetikoan ez bada, Heraklitoren esaldi filosofiko hura. Eta bueno, erreferentzia horiek etortzen zaizkit filosofiatik denboraz pizkataritzeko, baina, bueno, gu ere denboran aurrera egin dugula, ez dakit, nahiko nuke, zure poema pare batekin amaitzea, poema pare bat ekarri dituzu irakurtzeko, hala ere, aipatu digut ere, igual, ondo dagoela zabaltzamentu batean solasaldia jende artean, eta ez dakit. Baduzu zerbait galdetu edo komentarioren bat egin, esatea libre, eta hor uste dut hortik badagoela mikrofono bat, eta galdetzea daukazu, lasai. Kaixo, arratsaldeon. Ez dakit buruan darabildana azaltzen jakingo dudan, baina, bueno. Aritu zarete filosofiaz eta hitzez, eta momentu batean ere aipatu dituzue, zeinuak, emotikonoak. Niri horrek gogorarazi dit pelikula baten ikusi nuena, Mentes Maravillosas. Filosofo suitzar hori agertzen da, ez dakit ospetsua da, nik enuen ezagutzen, zagurazkizuek bai, dino nik ez dakite. Jung, igual, Jung. Ez nazo gauratzen. Desgaitua da, badoka paralisi, bueno, parin da. Hileta batean daude, eta mutu batean, filosofo honek, pelikulan ez da filosofoa, baina, bueno, bada, baina, esan nahi dut, kaleko filosofoa, ez da? Ikusten da bi fetxa, bi data, bi urte, jaiotza eta eriotzarena, eta ardian gidoitxo bat. Eta ez dut spoiler egin nahi, baina gidoitxo horretaz esaten duena, gidoi horrek asko esaten du. Bueno, esaten du, asatzen duenean hitzez, karo egiten du jakina. Baina, agian filosofoa poeta da kasu horretan ere, guk ikusten duguna berak ikusten du. Eta ikustarazten digu. Ez duzu ikusi, ez duzu ezagutzen. Nik ez dut ikusi pelikula hori, baina esan duzuna oso iradokitzailea iruditzen zait, eta justu harremana dauka esan dugunarekin esan ezina den zerbait dagoela funtsean hitz poetikoak harrapatu nahi duen horretan. Esan ezina dana, eta agian gidoi batekin beste eserrekin baino hobeto esaten dana. Isilune batekin, edo elipsi batekin, beste edozein modutan baino hobeto esaten dela, eta gauza gehiago esaten dirala alako isilune batekin. Eta hori komentatu duzu, hasieran esan ezinaren alde eta ikusi ezinaren alde egin duzunean. Ez dut ikusi pelikula, baina... Pentsatzen duen ere gidoi hori marka gisa, ez? Bai. Bi data, bi urte beriztin dituen marratxo, ez da? Azkenean espoiler egingo dut. Urte bat da jaiotza eta beste da eriotzarena. Erdian dagoen hori bizitza da. Eta bizitza da gidoitxo bat azken finean. Oso polita da. Eta, bueno, pentsatzen dut bizitza zifretara itzulita. Ni pelikula engaiatu ninduen, agian igual engainatu ere bai, ez naiz filosofa, baina igual zuek. Oso polita iruditzen zait, ez dut ikusi. Pentsatzen nuen bizitzare zifretara itzulita, baina zenbaki ez gain dagoela hor marka hori,
eta markatu gaituzten hitzak edo auskalo zer sartzen den marka horretan, gidoi horretan, justo interesanteena. Pessoak uste dut ere esan zuela, nire biografia idatzi nahi duena, jar dezala nire jaiotza data, eta nire eriotza data, eta horrekin nahikoa lan erdia egin da dauka. Lan guztia igual. Nik entzuten dut. Orain. Ez esaten duen eskerrik asko solasaldiatik, lujo bat ditut zait. Galdetu nahi nitzuen, aritu zeaten poesia eta filosofiaren zubi horietan, galdera bana, pixkat trukatuak bezala. Ezakize punturaino, Jon, zure kasuan, hitz poetikoa lantzen duzunean, egon den filosofiaren esparrutik autoreren bat, erreferentziaren bat, libururen bat eragin dizuna edo lagundu dizuna edo bi esparru ezberdin moduan ikusten dituzun eta alderantziz Iñigori, filosofia landu duzunean, zure liburuetan, hausnarketetan egon den poesiatik edo oroar igual literaturatik referentzia horietatik ere jaso izan duzun eta alabalitz zeintzuetatik edo egon den horrela markatu zaituen referentziaren bat. Eta hori, eskerrik asko. Bagia esan, justo nik esango nuke bidegurutze horietan filosofia eta hitz poetikoa eta batzutan mitologia bebai eta esan nahi dut, disiplina ezberdin horiek elkartzen diren bidegurutzeetan nik uste aurkitu ditudala gehien maite ditudan poetak eta filosofoak ere bai. Alde batetik esaterako poesian, esan dut, bakoitzak jakingo du ze hitz poetiko gustatzen zaion eta ze poeta aukeratzen duen liburu dendara edo liburutegira doanean, ez? Baina esaterako Hölderlin niretzako da zer esango dizu, poeten poeta bat, ez? Poesia ondoen ulertzen duen poeta bat, nire ustetan, ez? Eta aldi berean oso pentsalari zorrotza da. Orduan, eta Rilke gauza bera, Rilke dauka poema zoragarriak, baina aldi berean eskatzen dutena kasi aparatu kritiko luze bat poema horiek ulertu ahal izateko, baina eskatzen duen esfortzu horrek ere betetzen nau eta azkenean sartzen zarenean Rilke edo Hölderlinen histeri horretan deskubritzen duzuna oso mundu zabala da. Eta hori poesian. Eta justo filosofian esango nuke hor ere gehien estimatzen ditudan filosofoa dira apur bat hitz poetikoaren sensualidadeaz ere idazten dakitenak. Okurritzen zait adibidez Gaston Bachelard. Aldi berean ze zorroztasun intelektual duen eta aldi berean zelako samurtasunez ulertzen duen irudi poetikoen jatorria eta esango nuke poeten psikologia bai, ez? Kombinatzen du oso ondo filosofo baten kontzepturako errestasuna eta zorroztasun intelektuala eta aldi berean poesiaren samurtasun hori eta sensualidade hori. Eta adibidez hemen Maria Zambrano ere irutzen zait, maestra bat Maria Zambrano, ez horretan. Pentsamendua helarazi, baina forma eta edukia bat egiten duten hizkera batean. Hitz poetikoen bidez, helaraziko dizut pentsamendu bat, zeinetan hitz bakoitza kontatzen duen. Maria Zambrano eta Gaston Bachelard, edo poesian Hölderlin eta Rilke. Orduan, bideguritze horietan, bide oso gustora sentitzen naiz eta aurkitzen ditut beti holan altxor txikiak eta horiekin praktikatzen dut errepikapena. Behin dadarez irakurri eta zabaltzen dira ate berriak eta horrekin disfrutatzen dut asko. Bai, ni ados nago honekin bidegurutzen aipamen horrekin, ez? Pentsatzen dut filosofia izen propioan egiten denean beti esfortzu poetiko bat. Marina Garcesek dio, ez? Pentsalariak, galdera unibersalak hartzen dituela filosofia, baina norberak ero erantzun singularra topatu behar dituela, ez? Orduan muga hortan dagoela, ez? Singulartasuna eta unibertsaltasunen artean, ez? Orduan, gure hitzeak jarri behar dizkigonunean galdera filosofikoei nolabait ez, gure galdera existentzialoi aurre egiteko esfortzu poetikoa dago hitz propioa bialtzeak orduan, eta gero beste alde batetik
bide gurutze horietan estimatzen ditut bereziki filosofo presokratikoak. Bai, Ze hor badago ere momentu bat nun jakintza gaiek, jakintza gaiak oso lausoak dira, ez? Bai. Eta hori aurrekoan epatzen genuen hartzen badugu Parmeniasen proemioa, logikako idatzia da, baina aldi berean badoa izatearen jainkosaren eremura, eta dago idatzita endekasilaboetan, orduan dago zientzia, dago poesia, dago mitologia batera, eta iruditzen zait oso erakargarria, ze aurrei entzuten diedanean bebai, haiek galdera existentzialekin ari direnean, jakintza eremu horiek ez dituzte hain argi ikusten, ez? Eta orduan, uste dut filosofiaren doaia ere badela, halako jakintza gaien arteko harremanak topatzea, eta bueno, horretan ere denboraren inguruan aritu garela lehen, niri asko erakartzen dugu fisika kuantikoak, ez? Einsteinek planteatzen duen denboraren erlatibotasuna, baina filosofikoki bebai eta poetikoki bebai, ez? Hor uste dut ere badaudela bide gurutze interesgarriak, ez? Hainbatetan aipatu duzuen errepikapen horietan, zer topatzen dozue zuok? Esango nuke gauza bat, adibidez, lehen aipatu dut, Zesanek behin da berriz margosten zuela Mont Saint-Victoire izeneko mendi bat, behin da berriz, 40 aldiz, 50 aldiz. Eta egun bakoitzean, esan dut errepikapena, baina egin errepikapen faltsua da, porque egun bakoitzean mendi horrek dauka argi berezi bat, edo zure begiak harrapatzen du mendiaren ñamardura berezi bat, eta errepikapen horiek behin da berriz bueltatzea maite dituzun pertsonengana edo maite dituzun lekuetara, sortzen du halako etxe bat, etxean sentitzea bezala. Eta ritualaren definizio polit bat da, esatea rituala direla denboran etxeak sortzea. Ritualetara itzultzen gara eta gure bizitza ritualez beteta dago, egunero sortzen ditugun ritualak, urtaro guztieta, eta ritual horiek dira denboran eraikitzen ditugun etxeak. Beti bueltatu algara ritual horietara, beti bueltatu algara mendi horietara, paisaia horietara, maite ditugun pertsonengana, eta orduan pentsatzen dut etxean sentitzeko sentimendua sortzen duela errepikapen faltsu horien erabilera, ez? Faltsua beti dagoelako aldaketa bat. Hori da, ni pentsatzen dudana, ez dakite... Bai, niri... Izan daiteke, bai. Historia lineala eta behin betiko bukatzen dela, apur bat jasangaitza egiten zaigun erabateko heriotzaren ideia hori, lausotu egiten da, ritualak eraikiz, errepikapenak sortuz, lausotu egiten da, suabeago da rituale kontatzen duten bertsioa pentsatzen dut. Ez dakit, ni pixkat errepikapenaren ideiare pentsatzen nuen soziologikoki, egungo aipatzen genuen berria dela egokina, eta beti berritasuna nobedadearen bila aritu beharra, eta agian pixkat kontraste moduan bebai, pentsatu gure inertzia horia benetan horrela behar duen izan ala ez, berritasuna beti hauka eriotz pultsioa, ze azkenean dana zeharkituta eta zaborrera bota behar dugu, orduan ze punturaino errepikatzeak beste zentzu bat ematen dion denborari eta bizitzari, eta ez berritasunak, hala ere, egia da bizitza ez dela zientzia bat, arte badela, eta orduan hor ere, pentsatu aldugu errepikapena modu ambivalente batean, oso ondo dagoela toki batzuak eta maite ditugun pertsonen gana bueltatzea, baina psikoanaliziaren ikuspegitik ere, batzutan aztertzen dira, gure errepikapen batzuk diena justo hankasartze berdinak, ez nuke berdina errepikatu nahiko. Eta orduan nola hortik ere, pixkat aldenduan garen, errepikatuko dut, baina agian, pentsatu gabe, iraultza individuala handi batengan, baizik eta, pixka bat zehozer aldatu hor, errepikatze horretatik, eta uste dut hori zintzoagoa dela gure eguneroko bizitzarekin, zerotik hasi beharrean eta bar, nola errepikapen horietan zehozer desberdina gehitu osartu ez.
Arratsaldeon. Ez da galdera bat, baina lehen aipatu duzu Hernandezen poema, hiru zauriak edo, bueno, eta gogorarazi dit, Saharako herriak badaukala esamolde bat, hiru te hartzen da bezala arratsaldetan, lehenengoa, bueno, bizitza, herioa, maitasuna izen dira hiru berbak. Eta horra gertzen da, lehenengo otea, ez dakite orden egokian esango da, baina bizitza, maitasuna bezain gozoa da, bizitza bigarrentea, bizitza bezain mikatza da, eta hirugarren tekikara herioa bezain samurra da, ez? Eta, bueno, horrekin batera esan bebai, Sarroniendiak egin duela moldaketa bat horrekin, aipatuz bederatzi tekikarak. Eta aldatu egiten ditu, bateri erioa bezain samurra, urrengoan izango dugu erioa bezain mikatza, eta hirurak aldatuz, eta musikatu du Inez Osinagak goze taldekoan, ez bakarrik aipatu hori. Eskerrik asko. Bai, lehen galdetu dugu, zein zan gaurko elkarrizketako gaia, ez? Goizean galdetu, zein da gaurko gaia, eta apur bat galdera erantzutearren esan dugu, hiru zauri horiek, heriotza, bizitza eta maitasuna, dala esatea edozer izan daiteke. Hortik atera. Nik ez dakit azte okagun poemekin, egarri ditut bi poema jonek irakurtzeko, ez dakit, edo beste galderai dagoen, edo... Irakuriko. Ez, bueno, batetik, pantaien garaipena liburuan erabili izan dudan poema bat eman nizun irakurtzeko jon. Bertan kapituloa da goitik bera, eta orduan planteatzen da sateliteen begiradapean gaudela, beti ematen du goitik boterearen begirada jasatzen dugula, ez? Izan Olimpoko jainkoen begirada, baina ematen du goitik bera begiratzea lotura daukala, ez? Boterearen begiradarekin, eta topatu nuen zure poema horri buelta ematen zeniola poetikoki, ez? Badagoela ere goiti bera begiratzeko beste modu bat, eta hala ere, ez, gizakion begira askotan gehiago izaten dela beti gora, ez? Orduan, bueno, hoize pasatzen dizu, bai. Hegazti geldi zuhurra, urrutitik begiratzen diezu lurreko gauza txikiei. Bare dago hiria zure egoen azpian. Ez dago airean ertzik. Ez duan giza bihotz zeken batek maitaleen adorea gutxiesten. Zure bidea ez du botere nahiak egiten. Astiro zeharkatzen duzunean hiriko zerua, gora begira sendatzen dira eroak soilik. Nik tarte txiki bat badaukagu eskertuko nizuko bai, justo liburuaren bigarren partean Inigok egiten du, hemen pantaien garaipenean, egiten du alde batetik irudiaren hegemoniaren kontra hitzaren defentsa bat, alde batetik, eta bestetik ikusezinaren aldeko defentsa bat. Eta bukatzen duzu liburua anekdota oso polit batekin, begira geratzen zaizun anekdota horietariko bat, eta irakurtzen baduzu eskertuko dizut. Zein dagoen. Markatuta aditu da, hortxe dago. Bai. Anekdota txiki batekin amaitu nahi dut. Ume batek bere izekoren etxean pasa behar zuen gaua, eta gau erdian beldurra sartu zitzaion. Iseko deitu zion. Hitz egidazu mesedez, ez da ezer ikusten. Iseko berriz, zertarako? Hitz egitegatik ez da gehiago ikusiko. Umeak ordea, bai, hitz egiten duzunean argi gehiago dago. Anekdota horrekin, bueno, eskerrik asko.
pentsatzen nuen hori, anekdota daudela liburuan, eta horrekoan kontakizunaren inguruan arkaitzkan hori entzun nion gehien gogoratzen duguna gure irakasleengandik, edo, bueno, direla anekdotak minak eta humorea, ez? Eta txisteak, bai. Eta, bai, orduan, bueno, horre, aurreko mandamendu hipermodernotan zegoen gure garaian bereziki zifrek daukatela nagusitasuna, oraingoan irudiek, agian hitza pobretu egin dela, eta ze punturaino hitzak hitzen da garri horiek norbera bilatu behar dituenak, eta bueno, hitzek eman duten argitasuna hor dagoela, ez? Baina bi poema aipatu dizkizu Jon irakurtzeko, eta orduan hau da, udaberria oso laburra da, eta hau niretzat da ohore bat, ez dago argitaratu da, aurrekoan jaso nuen. Boltsikoan daukat, idatzi dudan azkena da, oraindik bukatu gabe dago, baina irakurriko dugu. Eta, bueno, udaberrian sartu garela, udaberria ospatzeko uste dute poema badela, eta gustatuko leitzak emaitza horrekin. Bazter batean eseri, zuhaitz zaharraren parean, inori kalterik egin gabe isildu, begiratu edonon hasten ari diren belar eta lore eta zuhaitz berriei, haien izenak ikasi eta esan, esne belar, zain belar, hartz baratxuri, likidan bar. Azola zaidana maitasuna da.